Kaixo, txorienetarrok, martitzena heldu da, atzo asterena goxo-goxo hasi ginen hastia, eta gaur goxo jarraitzen dugu, baina ez gozo. Bueno. Ez, pikante bai, baina gozo ez. Baina goxo bai. Bai, eta goxatu eta hemen bebadu daude, epele-peletan gozo-gozo, eta zuek hor bazadute, aleta posago. Bueno, eta pikante esan dut zenik, ekarri ditut otarrainxka batzuk, saltza min batekin joango dienak. Bai, kurri gorria, Ufa! eskuzabala gainera ataranaz, da, bueno, bai. Holan, ez dakit, haundi da ekarri ditut. Beraz, zehozenik biot gero hau leguntzeko, zuk sekarri duzu. Hombre, nirea ez da, lehengunean azpizuna egin genuenean, hemen azpizuna hartu, eta punta bat nola bildu nuen eta izozgailua sartu nuen, bueno, hor, izozgailuan daukagun hortan, karpatxi bat ingo du, azpizun karpatxi bat ingo dugu, horako idia zabalgazta pixka batekin gainean, da esan dakoa ospinolio berezi bat ingo diogu, erreza eta oso goxoa hartzen dara. Oso ondo, bueno, azgaitezen lanian, ze baukau lana gauko. Arroza kardamomoakin egosiko dugu, bitartian tipula erregosi, garden dauenean jengibria eta piper gorrixa gehitxuko, eta gorritzen dienean kurria jarriko. Ondo nahasi, koko esniakin estalita 5 minutuz kosinauko. Bitartean, otarrexkak zurituko ditugu eta kakauetiak eta martorrixa txikitu. Otarrexkak saltzara botako ditugu, 5 minutuz kosinau, eta gero zerbitzatuko dugu arrozakin, lima apurtxo batekin, kakaueteekin eta martorriakin. Hor, aukeria bazan, pipermin bat bebai erabiltzia, eta piperminakin bebai zerbitzatzia. Aukeria badau, baina alataben ikusten dut, pikantean nivela badala nahiko potentia. Beraz nik holan utziko nagoen. Eta holan arroza, beti lagungarri bezala ditzen dugunean, plater holan exotiko hauentzako, beti aukeratzen dugu basmati arroza edo arroz luzea. Bai. Eta kasu honetan gainera, beste ikutu holan exotiko bat bai botako zau, zein gau kardamomoakin. Hemen txe ditugu, 4 hasitxo, hori da, espezia potiak eta eroste dituzunean, kardamomoa egia da, hor egoten dela, hautza hartzen, ze gozo gintzarako banik betxu. Kardamomoa, horan, aldo kontau, zetarako erabilizan duten. Donutza egiteko, 2. Nik uste dut, errezeta horan, otolengin errezeta espeziaturen bat iteko beste 2, torbedeko beste potua. Baina, Patri, haskena aldean, egin dugu, oiaskoa egin dugu kardamomoakin. Egin genituen, bota genizkion baita, garbantzu beltzei ere bota genien kardamomoa. Orduan muna, aukerak ematen dizkizuegu, guk azkenean badakizuen mundu guztiko sukaldaritza egiten dugula, eta hor aukera ezberdina sartzen ditugu, eta Patri izan dola, behin, erosi duzuela espezia, erabili ezazu. Eta zuek, esperimentatu, izan bihurri, eta, agian batean, zaizu esango zuen, hemen ez du jotzen, baina ez da ongo ez jateko modukoa, eta beste ematen sorpresa atseginak hartuko dituzue, eta agian zuen egunerokotasunean sartuko dituzue, kardamomoa gustatzen dara, zauka holako zapore zitriko bat bezala, freskotxua dana, eta nik uste arrozakin ondo joango dana, eta batez gero pikante nivela orekatzeko. Beraz, lehengo txigortu itxendi, espeziak badakitzue, holan zaporia eta altzatzeko, txigortuta dauzenean arroza gehitxu, egosi, ez dauka misteriorik, zua aldatuko dugu, eta hau erabiliko dugu gehiago. Bitartian, tipula. Oso ondo, bani krustazio dekapodo eta zitzeiten etorriko nez? Krustazio zer? Dekapodoak, 10 hankakoak. Dekapodoak. Bai, amar. Dekapodoak otarrizkak ekarri dituzun hortan, 10 hanka dauzkate, eta hor, beraien hor familian ekarri ditut, txikitik haundi da, hasiko gara, ez? Guk izango zen hemen kiskiak, txikienak, kiskietatik hasi, eta gorantza, eta baita, ez direla beraien familikoa, baina karramarroak ere dekapodoa dira, 10 hanka dauzkate. Olagarroak oktopus, 8. Eta lehemonean, horti dator. Egunean, eskolan hori, olagarran sartu, batek ekik etorri zane, gure SMeki, ez dakinoke lan bat egin zuela eskolan, eta olagarroak 4 hanka euskala, eta nola, olagarroak 4 hanka bakarri 8 euskata. Eki, agian,
ziur, badagola, olagarron bat jaio dela, ez daki guztegatik, lau hankakin. Jaio izan diren moduan, bi buruko txalak, jaio izan diren moduan pertsonak bata besteari itxatzita, jaio izan diren moduan, bueno, ez dakit, munduan horrenbeste gizaki gero, horrenbeste animaliata gaude. Eta dauzen bezala arrautzak 3 gorringo. Bai, horrek gero, bitu, lehen ikusten nituen, baina... Ja, ni aspaldi eskatela tokatzen... Eta 3 gorringoak sekula, ni bikoak, bai, ikuak? Egongo di, niri eskatatara, baina, egongo di. Ni bikoak bai. Bai, niri bai, aspaldi eskatela ataratzen, eta egisa da, ataratzen ez da nilen, ba, igual, zekiten da, 2 urte holan ilusio egiten dago. Ja, ba, niri, ez da izan bat urte. Bueno, ba, hori, ez da nagoa, kizkiletatik hasten gara, eta, bueno, beraia baino pizka bat handiagoak, iskirak izango zian, ero kamaroia, ez? Ez da erderazko kamaroia. Eta garestienak, oie dira, kamaroia behintzat, Gabona inguruan da, 100 eurotan eta ekusial izan die kiloa, orduan bada preziatua dan itxaski bat, ez? Gero, hortik, gero urrenguak, gambak izango zian. Gambak ere, amarranka, pixkat haundixauak, eta hor, badauzkagu, kolore ezberdinetakoak, txuria, gero gorria izango zen preziatuena, eta horiek ere presioan gora egiten dute. Eta, bueno, erabilerak ere ezberdinak izaten dira, zeizkirako lan, gorpuz eta guztiero kiskilak eta jaten ditu moduan, gambak bai izaten dira plantxan, ez da egitolako karpatxio bat egiteko, oso zapore fina daukate, eta eta gozo puntu batekin, esan duzuela, gozo bagatoz, atzozien gozo kontuak txoriene, baina badaukate olako zapore dultze batero, gozo aldera, ez? Buka edan igual apurtxo bat olan... Gamba bai, eta otarraizka baita ere, otarraizkak izango ziren urrengoak, gaur hemen dauzkagunak, eta hauen prezioak, normalean 50 eurotik bera, baina danetik aurkitu alditugu, 10 eurotatik, 20 eurokoak, 50 izango ziren garestienak, prezioa bezain ezberdina, tamaina ezberdinekoak, kolorea hor bado tigrerakoak, ero jumbo hori delakoa pixat handiagoa. Eta batek ondo esan zauen bezala, otarrizka jantzitxun lehenak gozi aukiko zaden, horre dadie itxasoko, barmiar nagolan bitxo zatarrak. Ni otarrizka baino, otarrizka gaiztiaten, baina... Karramarruak eta ez? Karramarruak eta honek, txangurrua horren beste maita duna. Txangurrua tia oskain zionak, lehen eta behin hor zona zituen. Ze oskol gogorra dukate. Baina gero, itxura hori bai dala armiarma. Zer honek, antzekoa dira gehiena. Bueno, hori, gero, honek ere zapore gozoa dukate. Eta, azkenengo atalde honetan sartutakoa oso antzekoak izango ziren, baina era berean ezberdinak gamboia izango nuke, ez? Haundiagoa, burua haundia daukana, azala ere gogorragoa da, aragi gehiago, zapore potentea daukana, ez da inleuna, eta, erabilpenak ere ezberdinak izaten dira. Nik, egiten duanean arrain sopa ere, ze presioan ere, ez dira garesti goten, izostuak eta, arrain sopari gustatzen zei botatzea gamboia, zapore hona ematen dio. Orduan, esan dakoa, itxura zolan antzekoak dira denak, baina beraien ezberdintasuna dauzkate, presioan, zaporian, eta gero itxuran ere jakin da ere, ez? Baina egisa da, gero zaporian eta adibidez, plantxan egin behar baditzuzu, bai. Baina egia da, saltza honetan, gero koko esnagotako txau kurria, ez da igerriko otarrizkan zaporia, gamboian zaporia, edo gamban zaporia da. Beraz, erabili testuran geixa gustatzen gatzuena, adibidez, otarrainxak baukie gorputza gambak baino, orduan saltza honetarako interesgarrixa badie, gamboiak bai oso interesgarrixak izango ziren, baina hori. Iskirak ez nituzkera egiko errezeta ondan, eta gamba hon batzuk ez da ere. Gamba hon batzuk niri ekarrizkia zue, eta txingarretan edo plantxan izkia zue, gutxi egin da, buelta eta buelta esaten dana, zehor jendeak egosten dituenean, gauza hauek, iskirak, gambak ero, nik ura irakiten da horrenetik. Bota eta irakiten hasten danean berriro, kanpora, bere beroarekin utzi eta bakarrik kozinatzen dira. Ostu iten baituzue, ez da berdina, ostu iten baituzue zeituan, orduan bai pixkat gehiago utzi, minutu bat, baina bestela hartu, sartu, eta irakiten hasten denean berrira, txiki hauek gambak eta, ni gambak egozitan nituzkeingo, baina horako otarraizka batzuk, ez dute behar gehiago, eta gaur egun, hori, joera hori bala hor, karpatxio epatu dut, karpatxio eran gordini jaten ditugula, ez? Gutxien da, jatetxe, kalitatezko jatetxe batzuetan, ni gaina sukaldarekin hitz egin izan dut,
eta puntu hori niri gustatzen zait, baina badago jende bat, agian atzera botatzen duela, eskatzen duela pixka bat gehiago egitea. Bueno, hori ohiturak aldatzen doaz, eta egia dago, gaur egun gehiago jaten duela pixkat gutxixo, ez gordinek noski, baina gutxio inda jaten ditugu. Bai, aukera bada. Bai. Hemen tipula erregosten eta bitxartian joango gara gure saltza espeziatzen. Horretarako, entxe jengibria. Jengibria bai, niri gustatzen txiki mostuta, aukera bai baukatzue birrintzeko, ze bauka suntz pila bat, eta suntza egia da guztiz ez dela desegiten. Txiki jartzen dugunean. Baina, bueno. Oso txikin eskero, bueno. Bai, niri gustatzen bat, Beraz, hau olaxe. Oso ondo. Eta beti izate dutzu dugun bezala espeziakin eta olako gauza exotikuekin baldin mazabizete. Neurri. Gutxinaka bota, eta holan, jakingo zue, zein dan zuen gustu puntua. Ez egisa da, lehengo aldiz, pasatzen basarie, igual, lehengo bokadutxua ondo ingo jatzu, baina ezkenean, platerosua jaten bozue, igual, geixegi. Eta ez dugu nahi, zehozeataz aspertzia. Batzutan, gertatzen da, jatetxietan eta ateratzen zuela horako, lastaketa menuan edo joaten zalalan, eguneko menu dotore bat jatera, eta batzutan oran txupito bat ateratzen zuela, igual, itxaski krema batena, edo bakalabaza krema batena, eta zatuzu, ze goxua. Baina, askotan izaten dira zapore oso intentsuak, da pixka jateko. Eta esate duzu, igual honen olan katillo handi bat, igual, aspertu ingo nintzen, ze igual gaziegia da, baina, egia, txupito baten zato, da, honekin berdina pasatzen da, karo, pintxo baten jaten bozue, bikain. Baina gero, arrozakin da jaten baitxuzue, 8 amarotarrainxka, saltzakin, ogixakin. Eta badira saltza gainera asko, gero, gorak egiten duten horiek, ez? Zaudela, gero, arratzalde guztia, hor daukazula, ez? Espezie nahasketa hori, eta esatuzu, hor daude, betxu, bat, gaur ere kurriera hemen, kurri pixka nahi zuela, nadan zuentzako. Bueno, itxaski kontua dauzkagun hontan, Galizian, arazo bada, gero eta itxaski gutxiago, eta gaina azkenengo urtean esageratu izan da, hor txirla, muskuilu eta bibalboak asko jetxi dira, eta, bueno, zenbakian niko potoloa dira azkenengo. Hori uran egoeragatik eta izaten da, ez? Hori esaten da, ez dakit, aldaketa klimatikoa uran temperatura igo dala, gero hor, aurten dudan, egon alizan nintzen, inguru hortan, Arousa inguru hortan, eta zenbat konserbera eta itxaski astegiak eta ikusi nituenan, pila bat ikusi nituen, eta egia da, korrik aiten atean izan egun batean baino gehiagoan itxas bastretik, eta dana josita dago, horietaz, eta bezaten dute, horiek ere itxasora gero botatzen dituztela zikinak. Ni arraro iten zait, hori esatea, enpresa horiek hortaz bizi dira. Orduan kontutan izango dute itxasora gero zer botatzen duten. Niri, deitze atentzioa esatia, hori ez, jetxi indala pila bat, baina gero saltze itxuzte honek eskursioak irteira, eta etorri zeitxos gurekin itxasontzean da, jan nahi itxuzun muskuilu beste. Bai. Igual mugatuta, ez dakit, hain gutxi egongo dien, igual jetxiera egondan. Zenbaki bat dago, Galizian azken urteotan, 85 milioi bibalgo do tona, ero... 85 milioi? Ez, 85 milioi, ez? Tona jaso dituzte. Aurreko urtean, 79. Ostras. Jetxida. Gero, berberetxoaren ekoizpena, iaz, 183 jetxizan. Urte batetik bestera? Bai. Gero, txirlen ekoizpena, 185. Eta olagarroana erdira ere jetxida. Orduan, arduratuta daude, xuntakoak ari dira, behiratzen erosegatik izan da, azkenean kontutan izan da, muskuiluen kontuan, Galizia dela munduko, gehien ekoizten, muskuilu gehien ekoizten doan tokia, ez? Bai, eta gainera badala, euren gastronomia eta turismoko beba. Hombre, zuk esaten zuen, zenbat irtera dauden hortik antolatuta, guk egin genuen olako bat itxasontzean, lehengunien azaldu genizuen, ez? Muskuilua nola jendeagan hartzen zituen eta kaioei eta ematen zieten da, eta ikusi genituen bertako honek batea gero deitzen direnak. Bai. Moin bertan, zer dago arazoa gertatu da batea hauekin. Galizian daude 3.300 batea gutxi gora bera. Bai. Hoietako 108, hor Arousa inguru hortan daude, eta batea hauek bakoitzak dauzka 500 soka, 12 metrokoak, non muskuioak heldu iten. Hor dauzkate, batea hauek dauzkate 5 pieza plastikozkoak.
txiki batzuk. Garai batean, pieza horiek oindela 50 urte arte egurrezkoa ziren. Bueno, pieza horiek batzuk askatu iten dira. Eta baina hondi, 300 bolondrez ondartzetan, eta jaso dituzte, izan dira, ez da, 13.000 eta piku... Plastikoa, karo. Plastiko atal olakoak jaso dituzte. 13.000 eta 500. Orduan, bueno, horrari dira, eta hor, mantenimendu bat edo... Hor zatera, bueno, hor atera da, gero kofradikoa, hor muskubion kofradikoa, pixkate horrena defenditze jode, bai, egia da, hor daudela, egurrezkoak eitea nahi duzue, ez dute, oiek azkenean, egurrezkoak, usteldu iten dira, eta irauten dutena, urte batzuk bakarrik. Oiek orduan, dana egurrezkoak egitea, agian ezan hain ekologiko izango, zenbatzua bota beharko zian, oiek egurrezko egiteko. Gero bai, hauek, plastiko txoi hauek ekusiten dira, ez? Eta jasotzeko neiko errazak omen dira, beraz hau. Itxasuan dauden mikroplastiko guztiak okerragoa dira. Nik, berai, arrazoien ematen, orduan, zuek botatzen dituzu, zuek jarrizazue brigada bat, lantalde bat, egunero hori jasotzen juten dana. Ez dakit, olako irtenbide bat jarri dozue, zegiesan zenbakiak hor oso potoloa dira, esan dugu Galizian 3.300 batea daudela. Bider. 500? Osa, batea bakoitza dauzka 500. 3.000 bider 500? 3.000... Matematika kontutan txarto, gabiz? 3.300 batea eta bakoitza dauzka 500 soka. Ataraten dian, 1.750.000 soka. Oida. Soka horiek daukatea bakoitza 5 plastiko. 8 milioi plastikotara joten gara. Orduan, bueno, arriskua... Noski, argi dago, horiek askatzea eta esango dute, bakarrik, 13.000 ero, 14.000 plastiko atera dira. Behitxu zenbat milioita zitzeiten, baina, bueno, ez dagoen behar bat ere. Hore jasoin behar dira, aldan einean, ez? Orduan, bueno, hor, ari dira, irtenbidea bilatu nahian hor. Betxu, hemen, nik matematika errexauak egin gotzuet. Tipula bat, jengibre zatitxo bat, piper morro gorri erdi, hementxe, erregosten, arroza, eina dau, beraz. Zenbat arrozale? Bota, zenbat arrozale? Lau kardamomo, bale, zenbat arrozale? Nik zenbatu ditut, Katillutxo bat. Bale, baina katillutxo bat. Bai, kontau itxuzu. Da, ondartzako arei horredan hau kontau zu. Zer imar duzu, mina, saldu zenik, oingo zenbakiak ere, hau da, oso, la mekanika del carajol. Aukera dukazue, Radio Euskadin, oso programa interesgarri. Haitxu, oso erreixa. Hemen txinbiotena da, koko esnea, katillu bat, 400 gramo edo mililitro, hemen txe, barrura. Gero, kurri gorria. Horrengo da, txipitxepa, dana, kosinatzen, pikante puntua hartzen. Horregatik bebai bota du tipula eta piper gorri xasorrek gozo puntua eman gotza, pikantiai horeka iteko. Eta bitartean jongora honek garbitzen, hau da, burua, eta gorputzak kentzen. Zau, saltzean jateko da, eta arroz itxua edan bezala, hau da, zuzenean jateko. Ez dugu nahi eskuak zikintzea, azkenean saltzakin nahi biltzea. Beraz, holaxe, ze entzun zenun zuk? Oso ondo, betxo, bada ikerlari napar bat, ikusi zuela ikerketa bat inzana Bostongo maratoiarekin. Frantses batzuekin zuten, non ikusten zanan, horren beste milaka pertsona batera elkarrekin, nola moldatzen ziren ondo junda eta esan zuen. Hori San Ferminetara ekarri behar da. 4 urtetan jarri dituzte kamera batzuk, han plaza gainean, udaletxe plaza gainean, eta atara dute zenbaki batzuk. 10etan irekitzen da, 11 terdietan metro karratuko 4 pertsona egoten dira, han plaza horretan, eta gaina movimendua antzekoa dala, ez da zehozer kaotikoa, jenteak esaten du, dana kaotikoa da. Bueno, ponturik jende gehien dagoenean, 9 pertsona metro karratu batean, imaginatu zaitezte olako dutxa karratu bat, metro karratu batean, 9 pertsona? 9 pertsona egotera oten dira. 4 eta 6 pertsona izaten dira orokorrean, baina badaude puntu batzuk non 9 pertsona daudera metro karratu batean. Holan, hemen, Patri, eta zuten txikia gara, baina hor danetarik egon da. Kontua da, ikusten dela, mugimentua direla, holan, sinkronizatua moduan, eta direla, 3-4 metroko tarte batean, izango ziren, hemen ilargian, eguzkian inguruan gabiltzan moduan planetak, bueltak gabiltzen dela jentea, baina sinkronizatua dela, eta ez da dena plaza guztia dana batera, baizik eta talde txikiak erolan, baina non 500 pertsona batu aldiren.
Eta, bueno, horrekin ikerketari dira iken, eta, ostras, bederatzi pertsona, ni egondan hau, hor, behin egondan hau, eta lurra enuen ikutzen. Nik onartzen dut, nik lurra enuen ikutzen, hola, antzeutan egoen, eta nuen ikutzen lurra eta repente onantza, gero arrantza, gero anantza, eta hankakolan, pi, airean egotezak moduen piztinan, hola, igerilekoan, esaten nuen. Istripu bat egoteko moduan, Bueno, honek antza balio du gero, egoten danean olako, ez da izu batzutan nola egoten dira izuarekin zerbait, olako gauzak eta hortik tiratzeko, gero nola jokatu olako egoera batean, da ez da gizer. Baina, bueno, zenbakiak harritzekoak izan dira, eta, bueno, horren inguruan ikerketa bat indute, eta esan du, ezke, San Fermina da, perfektoa, ze da, toki oso txiki batean, urtero, berdina gertatzen da. Eta 4 urte egon dira, 2019 5 urte egon dira hori begiratzen, eta, bueno, datu batzuk atara dituzte, eta hori, zenbakia behintzat, izugarria dira, eta mundu guztia patrik juten dena plaza horretara zezaten du. Hau txikia da, ikusten duzu telebistatik horren beste jente eta ere ikusten duzu eta... Hori gertatzen da. Ez da zer. Guri bezate oskue. Telebistatik altu hauek emototzu, Bai. Gero, guri berdina, ez da. Zuri ez? Ni ez datu. Bai, txikizia zara, bai. San Ferminetako plaza bezalako txikia zara. Bueno, hemen txe, guk eze be. Hau, eitxan? Vale. Ageno pentsagot igual saltzia birrindu ingotela. Vale. Eta holan joango da, nik uste finagoa. Vale. Nik, zait horrek, limatazko itzein aldu zerbait komentatu aldu? Bai. Lima daukagu nontan bitu. Limak nola aukeratu erakutzi aldizuet. Limak garrantzitsua da, holan, berde, holan brillante aldera izatea. Hau, ondo aukeratu dut. Berde txoabak hobeto izango zen. Gero, garrantzitsua da, ez dakit hau oso itxurosoa da, nan ebiltzen, baina bere pixua izan behar du. Ikusten duzu eta esaten duzu, ostra, honek pixua dauka eta, bueno, ez dut esaten holan, bigunak baldin badaude gaizki, ez? Ez ibili ikutzen holan, baina pixkat gutxi hori hartuta, badakizu ondo dauen. Eta beste batekin konparatuta, pixuarekin, pixua izan behar du, zuko izateko. Hala ere lima batetik, biko jarakala zuko ateratzen dira. Gutxi hori, kalkula hori iten da. Gero, nun gorde? Usten baituzu kanpoan, beste truko bat, holan, zukua gehiago ataratzeko, eta da? Holaxe masajetxo bat emon. Bai, horrekin bigun dituzu, zuntzak apurtzen dituzu barrukoak, eta arrexau. Oskainoen sartzen baduzue, eta lehorra geratu bada, bakizue nola gogortuta moduan, mikrobilabean sartzen duzue, 10 segundu, eta egia da, zuku gehiago bateatzen zaiola, baina ala ere, nola gorde behar da oskainoan. Egun astebetean jan bar baituzu, beste frutekin batera utzi, aldala eguzkiak ez emateko, eta bestela, oskainoan sartzen baituzue, eta holako poltza hermetiko batean, poltza batean itxi aldana, 4 aste, ondo irauten ditu, limak. Eta nik ez dakidan, gu beti egon garerako itxuta limoia, ez? Hemen azkenean limoiak azten die limak baino gehiago. Baina limoiak berdina iten dut. Bai, ez, nik guzti ditzen gatelako askoz bai gehiago saporia. Saporia, usaia eta limana, baina askoz bai gehiago. Limak pia gustatzen jat. Eta nik ura normalean asko aukitze dut, ze ura apardun hartza dut, hau da ura gasakin. Bai, eta izotzak eta lima beti. Bueno, hor, gero behin moztuta gero zenbat aldiz ez erdi bat erabili dozula eta beste erdia. Nik horrentzun du batzuk ez dutela edalontzi baten urarekin. Ni zen egin zuzete. Hori urtu, ura gehitu behar di, ero zurgatu ingo du. Honena, plastikoarekin, sugaldeko plastikoarekin ondo bildu. Eta horrek, bueno, askoz gutxio galduko dizue, eta beti hala ere oskailuan, Zu, baukatzu zigon, honek sukaldeko plastikoa eta ez edabiltzeko, bakitzu dauzela erlien hauserakin itian da nolako bilgarri batzuk, bere zixak. Argizariak? Bai, Bai, horrekin itxen diola ekologikoan. Bai, elastikoa moduan direla eta elditzen denak? Ez die oso elastikoak, Ez? Baina esaten da holan ekologikoak eta diela, nire lagun batek. Asko promozionatzea ditu behintzat. Behiratuko. Umien auditartekoek eta biltzeko eta esaten dagoa ondo osela. Esan dagoa, limak erabiltzen ditugula, normalean hemen jentea postretako erabiltzen ditugula, baina limoi baten modun patrik esan da. Ensalada bat, ospinak kentzeko, kaloria gutxiago dauzka, ospina baino. Horda nahi dut esan, zeintzen nahi bazue, lima, limoia botal diozue. Kalimotxo bat ontzeko. Kalimotxo bat ontzeko. Gaur ingo du, nolako zerbait,
edozein arrainero gehitzen badiogu, horrek ere kozinatu ingo du, Hemen hainbat aldiz egin jogun zebitxeakin, adibidez oso ondo geratzen da arrainakin. Saltzak hasi gozoak egiteko, gauza askotarako, eta denetan, nik animatzen zaituzten, azala, behin ondo garbituta dona, azala birrinduta, eta gero, ikusten baituzuen lima horiek ez dituzuela erabiliko, eta dena honena da, ikusten batzuen biguntzen nahi dira, azala birrindu, zuko atera, eta izoz gaiu bongorde. Izoz gaiuan, hilabeteak, eta gero, erabilizazue, bizkotxo bat egiteko. Bizkotxo bat bota iozue hori, eta izoz gaiutik atara ondoren, eta bikain. Ingo, hau, arazo egitez. Hori da. Ez ebez, nira martxan, mentxe euskadia danakonek zuritxuta, eta ontxe ingo duguna da, hau, Kakaboza zurituta behar duzuz, joan alena zuritzen. Venga, joan zaitxe. Zeo zeriten. Hau joango gara, birrintzen, gero berri zengo, zutara eramon. Bai. Joango gara, otarrezka gaitzera, 5 minutu txoko sinauko ditugu, eta bueltan izango gara igual, dana zerbitzatzen. Zointxe zarata, baino ez duten bihar. Venga, txato. Esadotzueten bezala, birrindu inot, eta hemen sartu ditugu otarrainxak. Ebentxo entxe zu motelian, holan, bukatzen dien bitartean. Bai. Joango gara gure komplementuak txikitzen. Lima, txorrota jarteko eta holan, politxa paintzeko, holan laurdena. Eta gero, kakaboixak zigorreia zuritxu itxunak. Azala bekendu izan barrukoa? Bai. Hori ez toz bine, Ez toz tezu eskatu? Horra, gutxia ordainduko zut. Ondo esan da, Gutxia ordainduko zut, lasai. Eta martorrixa be bai, txikitu ingot. Hau, pastaiakin, dara Tailandiako lan plater tipiko bat fideoekin eta itxen da bardina, dauka lima, dauka martorrixa eta kakabotiak, eta gero aldamenean aukitzen dau panela azukrea. Panela azukrea blokian eta etortzen dana, hori birrindu itxen dabe, eta holan multzotxo bat etortzen da beti. Eta jenteak oseiten da, naztu dana, ero igurga pixkat hartu, ero... Nasi dana. Bai, normalian egia da, sukadaritza tailandarra da, badala oso gozoa. Eta bai, azukria holan zuzenian botatzute. Bueno, gaur ez dira ordaindu, baina hau, sartu idazu, nola da katxarro hori. Hemen hitz egiten dugu batzutan, nola dauden marka batzuk oso, ez ja izen horrekin geratu garela danerako. Bai. Nola da hori, marka baten izena da, superfamatu geratu dela. Bestak izen marka, eta da, erabiltzen dugu horiek esateko ontzi horiek dienak taparekin. Taperra. Taperra. Alberto, nekien. Tío, taperra, taper. Nekien. Broma san. Hori da, papel, dotisek ipinetzen zuzu mieri. Hor da billo, ales, eskualtzatea. Bai, taperrak eratu da. 1995 urtean sortu zen, eta taperran izena, danetako, berez, marka zen, Tupperware, eta danok deitzen du taper, berez izan beharko zen, ez dakit, gordetzeko ontzia, ero... Ez dakidan, haidez enpresa honen dako. Holan, zehose arro sentitzekoa, behitxu, baina nik egin jot, eta ontxe, marka pila bat dau, ontzi berdinak itxetxuztenak, baina izena nik eramaten dut, edo amorrua emango jaken, ontxe mundu zo egiten dago, da nik asmatu nagoen. Ja, bueno, a ber, ez dakit ni patentatuko zuten, eta norbaitin nahi badu taperrak egin ordaindu berrioten beraiei, ez dakit, auskalo, ez dut uste, baina, bueno, kontua da, gaur egun taperrak etxe guztietan dauzkagula, tamaina, forma, material, pila batekoak. Eta zigornik gauza gurotesan, barkatu mostia, taperran inguruan. Jende asko esaten dau, ontxe, onagoa diera, kristalesko taperrak, plastikozkoak baino. Gatzoa puskatu nuen bat, nik etxean. Eta itxen dabe, plastikozkoak, bota. Ez bota plastikozkoak, gorde. Zurotxo atein da, lorontzi moduan. Hori da, edo adibidez, honek horratzak eta arixak eta gordetzeko. Superzina gordetzeko. Umien gauzak eta gordetzeko bai ondo etortzen da, orduan horre gauzak mesez ez bota, hori kristalezkoak erostia oso ondo dau, baina bestiekin da, ez da gizein da, eske asko kontaminatzen da, bota ingo itxut, ez bota, etxean geratu. Eta hortarako, orduan. Gaur egun, taperrak, eta plastikoskoa, atzo bat puskatu nuen demantzien, erneu bat,
Baina, bueno, kontua da, zenbat eta zenbat etxean erabiltzen ditu, eta jende askok, lanera janari eramateko baita, ez? Bai. Eta batzu esan dugu, hori dela errixearen irudia, ez da izan. Ni horrekin arro egotzeko zerbait da. Taperra eramatea, zebestea, jatetxe batera juten zara da. Ez gaur egun, kozinatzea etxean, eta hori gauza ona da, eta gaina zuk ikusten duzu ze ez dut esan nahi, jatetxetan gaizki mongo dizutela, baina ostra, hemen gabitza labetik kejatzen eta ez da izer. Diruakin hilabete bukararen naizela iristen, zer hobeto etxean inguruan erosketak egin, gero zu kozinatu etxean, zure etxeko errezetak, eta hori gero lantokian ondokoari ezan, bitio, ze gamba otarraizka jamar ditudan gaur, kurrierara. Eta ondokoak esatea, pasatu idazu errezeta. Hori da. Politxa da. Hombre. Politxa da, eta horan animatzea. Beraz, egia da, taperretarako eta ez dauela platerdanak balixo, ze batzuk oso lehorra geratzen die, baina hau oso ona geratzen daulan saltzan, arrozakin, benetan goxo-goxua, aputxo bat, garbitxuko, eta hone die, gure otarrenskak, kurri gorri saltzarekin. A ber, labantxo bat igual. Edo, autosi bat. Nik behiraten dizut aurrena. Ez dala egon guain pikante baina. Iteli. Eixo hartu zuk. A ber, kurri gorri hori erabili izan du, behin baino behiotan txorion. Han. Tantaka bat erortzen zizur. Hola, esan duzuen konbentzituta. Han, horrek esan nahi du. Ikusikoek. Pikante dau? Bai. Oso pikante dau? Ez. Leuna da. Lotzatuta zauz edo? Ez que gorri zabiz jarten? Kurri gorri erara. Bueno, ontxe karpatxo freskotxo batekin, nik uste dut, gure osapaiak lasaituko dira apurtxo. Gure eretan. Lagunok, bigarren errezetaren ordua da, eta orain, karpatxio bat ingo du. Italia aldera joan, eta azpizune ekarriko du, eta karpatxio bat. Esan dagoan, lehengoan, egin nuen, azaldu nizuen nola erabiliko genuen, gaur beste punta bat ekarriko dut, eta, erakutsiko dizuegu prozesu guztian nola egiten den, eta horrela izango da. Azpizuna, sukaldeko plastikoan bildu, txorixo bat egin, eta izozgailuan sartuko du gogortu arte. Gero, atera, xerra finetan moztu eta ospin olio ingo du. Horretarako, antxoak, ziapea, limoizukua eta oliba olioa robotean jarri, ondo birrindu, eta gero, azpizunaren gainean irekiko du, gazta eskata batzuk jarriko ditugu, errukula osto batzuk, eta zerbitzatu. Ez dauka, misterio handirik, karpatxioetaz lehen egon gara, esaten nola gambak eta karpatxioan eta jaten direla, eta hori, prozedura hemen izan dugu, jarri ohe bat, gero, labeko paperarekin nubetu izaten da, gero sartai batekin jo, fin utzi arte, eta azkenean, karpatxiak hori da, ez? Edo zein produktu, ze izan alda, aragi, arraia, barazkia ero, fin, moztuta, eta holan, horrela aurkeztuta. Oso ondo. Azpizuna. Hemen, ezer, ondu gabe, ez ezer gabe, ez diot, ez gatzi botako, ez ezer. Eta, hola, txoixo bat egin, eta izoz gailu. Galdera bat, zegoen. Bota, galdera. Nondik dator karpatxo izena? Italiatik. Kondesa batetik, ez, kondesa baten sukaldari batetik. Ostakit. Bakitzen nondik dator? Nondik dator, bota. Dator margolari batetik. Ionelli Carpaccio. Ez, Vittore Carpaccio. Vittore. Anaia zan Ionelli. Bai, oso ondo, bai. Bai. Eta berak margotzen ditun asko, kuadro asko daulan, gorri eta hori kolorearekin. Bai. Eta orduan, hau asmatu zauen, benetan, Veneziako jatetxe batek asmatu zauen, ze bertan zaukan kondesa bat bezero bezala, eta medikuak gomendatu zotzan, aragi gordina jatia. Vale. Eta berez, izena jarri zotzien, hori, gorrixe eta gorrixe zalako, ze aragixa holan ez jatiarren gaztaiakin eta zerbitzatu salako lehengo aldiz, parmesano gaztakin eta olioakin, eta orduan gorria horia eta Vittore Carpacciok beti margotzen zauen ez bere kuadroak olan, Carpaccio ditu zotzien.
Beraz, izena hortik. Orduan, gurea gaurkoan jungo da, gorria. Gogorra. Izostu baki zeratik egiten dan. Gero fin moztu alizateko. Hau jatetxetan, ran, urdaiazpiko moztekoarekin. Horrela, bigunean, saiatuko gainen fin mozten ezingo genuke. Oso saia da, naiz eta laban oso zorrotza izan. Orduan, izostu ingo du, eta gero gu kolorea, babai, txuria izango du, gorria izango du, berdea izango du, bueno, txuria horia. Baina, bueno, kolore desberdinak izaten txuta, eta egia da, gaur egungo karpatxoak bai, izaten direla laranjak, berdeak, hainbat koloretakoak, ze ez da bakarrik behi edo txal edo idi aragisakin itxen, baizik eta itxen diela, hori, itxaskiekin. Nik hemen txorienen, nahieran aldozuela eskuragarri programia ikusi, egin nauen kuyatxoakin, bai, holan, bertxio vegetal bat. Onjoekin ingen ingenun. Ez dakit pikuekin egin jogu? Pikuena egin dugu, postre moduan. Postre ez gero gazia gainean. Gazia, hori da. Egin ditugu hainbat. Otarrinzkekin. Izokinakin oso ona. Nik ez dutena probau, hemen daukate holan, gidoian eta ahate karpatxoa, ez dut probatu? Baina, horri karpatxoa hori da urdaiazpikoa. Azkenean, ahate gibela gordinek nik ez dut ikusi. Egingo da, ziorrenek egingo dala. Egingo dala. Eta eiza karpatxoa da basurdiakin, oreinakin da hori besta, ez dut probau. Nik hori ni basurdian egin du. Bai, eta oreinana, solomoa, oreinan solomoa. Baita, berdin azkenean. Azkenean ikusi dut, leku batzutan adibidez, jatitzen baten, gero nik Instagramen errezeta errepikatu nahuela, nik ikusi dut sesina karpatxoa orduan da. Ez da aragi gordina, baina prozedura esan dezagun berdina dela, hau da, jarte dozu dana, oinarrixan eta gero errukula, gaztakin eta olako ospinolio, politxera gozo batekin. Arkezpen modu bat hori berdina izan. Hori da. Azkenean bebai pikuena eta luzokerrana, ze dauka karpa, ez da... Bai, gordini doaz, ez da suskusin. Bai, gordini doaz, baina... Bestiakon... Ez da aragixa, ez da gorrixa. Ez, alde hortatik ez, zerbitzatzeko da. Bueno, hemen garrantzitsua da lehenago, hau izoztuta dago. Orduan, maira joan baino lehenago, epeldu, temperatura hartu behar du kalekoa. Orduan, lehenengo egingo duguna da, hau, xerra finetan moztu, ikusten zuen, alde zuen finen, eta gero, jungo gara, ospino olio egiten. Hori den duen bitartean, horren fin moztu dugu nontan, jungo da, desizozten, eta gero hortzak ez ditu gutziko, eta desatsegina da, hola, notza jatea, ez da atsegina, inundik inora ere. Oso ondo. Zein bizut, dana estali edo... Plater guztia da. Plater guztia. Plater guztia. Pentsetan igual erdixan errukula joango zala. Errukula, apaintzeko da kolore pixkat emateko. Nion ipini behar errukula, printzipioz, Aukeren errezetan jarri zuet, aukeren. Berez errezetan errukula da edo. Bai. Nik, polita iteko, hor naukalako. Jonek esan dian moduan, hoi zartu ituzu hor kanpoko zelaitik. Ia. Bueno. Badauz. Akitzu, ez dakit ikusi osun, ekotrak zedan. Osea, esken alde izan notizi pila bat agertu dionekin. Ja, baina... Ekotraker. Holan tramakulu bat, asmatu da biela. Eta da, holako termometro bat edo izango bazan bezala, boligrafo lodi bat, daukala gainera urrezko punta, ze horrek detektatzea itxu, hobeto elikagaien, kutsadurak edo elikagai segurua dan edo ez, eta gauzia da, hori termometroa usartze duzula elikagaian barruan, adibidez, hemen, sartuko hauen hemendik, eta hor termometroan agertuko jatzu, tik berde bat edo gorri bat. Eta horrek ziurtatze dutzu elikagaia segurua dan jateko edo ez. Hori, kutsadura aldetik, puntu horretara iritsi bagara, ez? Bai. A ber, Julenek egin bat, lehatz bat jantzauen 10 egun ostian. Orduan, karo, termometroan sartu da, horrek esango zotzan. Gorria garriko zan. Karo, horrek bie dau. Eta laugarren astean Julenekin ematen, berriro ere Julen. Ez dugu espabilatzen ala, zer. Ez? Bueno, bai, ez. Eta nik pentsatzen den hori, gainera, urrezko punta, ez dakizera oso sofistikatua. Ez da garestia, ez? Nik pentsatzen garestia izango zela, baina 58 eurotan dagoela. Berez, baldin baukotzu lagun bat, beti da biela hor. Bizkillo urra, oindala, aste bat kaduka usan da, ez dakik jan edo ez, beti dekika badabil. Ez paaki usaintzen. Erolako duda baldin bauko, obez jatea. Obez jatea. Oparitu boligrafo eta. Hori da. Boligrafo termometro ekotrakau. Bueno, hemen itxasoa eta mendia sartuko du bixar.
hor mendia, hemen dauzkau txala, antxoa pare bat bota ditu hor, ziape koiarakada bat, limoi txorrota bat, eta oliba. Eta hori izango da, gero, margotzeko erabiliko dugun nasketa. Gero gatz eskata batzuk, eta gazta horrek, gatza ez badugu botatzen, gaztarekin ere berez, gazi puntua emango genioke. Normalian hori, kaparrondoak eta bebai aukit. Kaparrondoak ere oso ondo geratuko ziren hemen. Orduan, hemen, txikituko dugu txigora dela, pixkat. Oso ondo. Nik, gabonetan inuen, tipulatxa ere botanian pixkat. Tipulatx bat hemen, holako... Itxura hona dauka. Hau kanpora, hemen. Eta esan dakoa, oin, nola aldatu zaion, ikuste duzu, ia pixkanaka, ez da, koiarakin margotu enber nuen, bai. Koiara. Rotxatarako txuka. Ez, koiara behiliko. Aurkitzen badut. Behitu, horrela botako dugu. Behitu, koloreak aldatzen ari dira. Bai. Hemen sartzen ari da kolore ezberdinak. Eta oin, hartzen duzue, saltzen dute, hau parmesano gazta eskatetan eta horrelakoa, baina, idia zabal gazta batero, etxean errexo izango dela danok izatea. Bakitzu gauza bat oran, karpatxan inguruan, bakitzu supermerkatutan saltzen da bela olako, paketetxo batzuk, karpatxo, ez dakit, aukitko dituzte 4, 5, 6 zerra, eta gero lehen saltzen zan sobretxo batekin oliba olioana eta sobretxo batekin gaztana. Aldamenean? Bai, da holan zuk itxen zinun, etxien. Bai, eta gatz eskatak ustetu aukitzen zara, saltzen zaren holan pak dana. Eta ez dakit izan zen, oliba olioa inbeste garestetu zanean, edo ez dakit segatik izan zen, ontxe bakarrik saltzen dutzuek gazta apurtxo batekin. Eta gero komendatu dutzu olio apur bat eizue, edo ospin olioa holan eta holan aldozue ein. Holan da, ez dakit, eurak aurreztuko dabe 20 zentimo. Eta paketetxetan baita, hortarako doazen, ez? Hori paketetxo batean sartuta joan barko zen. Eta etxean, suposatzen dute, mundu guztiak, oliba olioa, eta hori badaukala, ez? Bai, eta hori, utzi zabien baina. En fin. Produktua bebai igual ez garestetzearen, edo... Bai, eta igual, ez dakit, bezeroen gomendioak hartu dituzte, baizue, hau jartzen duzu... Esan oliba olioa bakarrik, esan olako nahasketa bat, oliba olioa... Baina indaia nahasketa? Bai. Vale, ez dakit. Auskalo. Bueno, hemen, osto batzuk, gatz larri pixka bat, eta gure karpatxioa, ikusten duzu, momentu batean, ina dago, eta jateko prest. Hemen daukazue, azpizun karpatxioa idia zabal gaztarekin. Eusko karpatxua, alegia. Bai, koloretan, hortan... Eta idia zabala hortu osulako parmako gazta... Eta, azpizura hemen gozan, baita, euskalduna. Bai, ez, etxe barri abizena? Ez dakit, ez urrutia petza duzala, baina, ez dio galdetu egizan. Pixkat, hotza dago nahi. Desirosten utziko baginu ba? Bai. Onagoa, baina, goxua dau. Ospin oliba, gazta eta... Hau, holan egun berezietarako eta... Sarrera moduan, puntazo bat, eta esan dagoa. Ziapiak zaukan punto holan gozo bat, ez? Ez pixaki da, oso goxua. Lagunok, honekin gaurko lana bukatu ditugu. Bi asteazken tradizionala ditugu. Bai, beraz, tradizioa dan bezala, mesedez, asteazkenetan, piztu txorien. Hori da. Etorri gurekin. Agur, lagunok. Agur.